Mila esker, legebiltzar burua. Bueno, gaurkoan justizia administrazioan diharduten herritarren hizkuntza eskubideen berme maila aztertzeko analisi sakon bat egitea eskatzen dugu. Jakina da, eta batez ere, errefusa ezina da, justizia administrazioa eta oro har justiziaren eremua itogunea direla euskararentzat. Administrazioan oro har euskaraz jarduteko ezintasunak denek ezagutzen ditugu, hainbat kasu ezagutzen ditugu edota guk geuk ere bizi izan ditugu normaltasunez euskaraz aritzeko oztopoak administrazioan. Baina justizia administrazioaren eremuan are nabarmenagoa da. Ezintasuna kronikoa eta era batekoa da. Operadore juridikoek euren jarduna euskaraz burutzea ia-ia ezinezkoa da. Tartean, euskaraz jarduteak atzerapenak dakartzalako jada nahiko atzeratua dagoen administrazio batean. Eta herritarren kasuan, bazer esanik ez, justizia administrazioarekin edonolako hartu emana izatera behartua dagoen herritarrak badaki ikaragarri zaila izango duela euskaraz aritzea. Eta kasi-kasi euskaraz egitea justizia administrazioan borroka edo autu pertsonala da. Epaitegi batean egoteko aukera eta batez ere ezbeharra izan duen edonork badaki gainera ezintasun horiek ugariak direla. Sartu eta lehen hitzak agian euskaraz egin ahalko dituzu, langile batzuekin euskaraz harremantzea posible izango da. Agian epaile euskaldun batekin hartu emana euskeraz egin dezakezu, abokatuarekin ere agian euskaraz hitz egin dezakezu. Baina edonolako prozedura euskaraz hasi eta bukatu nahi baduzu, tartean iritsiko dira gazteleraz paper ugari, fiskalak gazteleraz erantzungo dizu, epaileak seguruenik gazteleraz hitz egingo du gainontzeko denek ez dakitelako euskaraz, galdeketa erdara utxean egingo dizute, edota interpretea eskatuz gero ara kasualidadea momentu horretan bertan ez dago interpreterik zu zauden epaitegi horretan. Eta adibide bat aipatzearen, demanda bati erantzuten zion idazkia euskaraz izapidetu zuen abokatu bati honakoa erantzun diote azken aste hauetan. Constando la demanda en idioma euskera, se requiere por plazo de 5 días a la parte demandada para que presente el precitado escrito en castellano. Ezintasuna kronikoa da beraz euskaraz aritzeko eta honek nekea eta asperdura dakar, baina arnegatzea ez denez baliozko aukera ekitea dagokigu. Baina noragoazen jakiteko uste dugu nondik gatozen argitzea ere garrantzitsua izaten dela. Eta zentzu horretan, Jaurlaritzak justizia administrazioaren euskalduntzaren arloan garatu dituen ekimenak aipatzea ezinbestekoa da. 2011-2020 aldirako aurreikusi zen justizia administrazioan hizkuntza normalizatzeko plan orokorra, lehena izan zena. 2020 arteko epealdia izan zuen plan horrek, baina 2023 arte ez da etorri beste plan bat. Azpimarratzekoa da, lehen plan horretako lehen esaldiak berak nola deskribatzen zuen orduko egoera, 2011-ko egoera. Zehazki esaten zuen, berretxe daiteke gaur egun ez dagoela bermatuta herritarrak berak aukeratutako hizkuntzan zerbitzua jasotzeko duen eskubidea. Eta makina bat denbora pasada orduztik, zehazki 13 urte, baina egoerak berdin jarraitzen du. Gaztelera hiztunen hizkuntza eskubideen bermea erabatekoa da. Eta euskaldunona urraketa sistematikoa. Gaztelera nahita ez jakin eta erabili behar da. Euskera nahi izan da ere ezin da erabili. Lehen mailako eta bigarren mailako herritarrak oso ondo bereizten ditu justizia administrazioak. Eta lehen plan horretan euskara ikastaroak eta baliabide batzuen sorrera salbu, gazteazki testu batzuen itzulpenak salbu, ezer gutxi aurreikusten zen. Gehien bat aurrekontua planaren garapenera bideratzen zen. Eta 2020an amaitu zen plan horren ebaluazioan, 2020an amaitu zen plan horren ebaluazioan jasotzen diren datu eta analisiak uste dugu sinpleegiak direla. Justizia administrazioan lan egiten duten langileen euskara gaitasunak, jasotako euskara klaseak, izapidetze desberdinak ze hizkuntzatan egin diren halako datuak jasotzen dira, baina uste dugu xeagoak izango diren datuak kasuistika zehatzera errora joko duten analisiak ere behar ditugula.
Oraintxe bertan beste plan bat daukagu eskuartean, 2023-2032 aldirako aurreikusten dena. Eta tartean, ezinbestean ebaluatuko dena, 2027 ebaluatuko da plan hau zehazki, legeak horrela agintzen duelako. Plan honen zertzela da nagusiak, ba aurreko planaren oso antzekoak dira. Indarrean dagoen legediaren errepaso bat egiten da, justizia administrazioko langileen hizkuntza gaitasunen zehaztapen batzuk ematen dira, eta batez ere sustatu, edatu eta halako asko. Konkretatu gabeko asmoak ugari ageri dira, konpromezu zehatzik ez, eta batez ere 10 urterako plana izanik ez da zehazten 2020an zer nolako justizia administrazio euskalduna nahi dugun, beraz, ez dakigu noragoa zen. Eta egia esan behar bada gainera, askotan esaten da, tamainak ez duela inporta, baina 10 urterako aurreikusitako plan batean 45 orritan soilik adieraztea edo 45 orritan laburtzea plan hori, uste dugu nahikoa deigarria dela ematen zaion garrantzia. Oroar, esan daiteke, bi plan hauetan aztergai ditugun datuak baikaragarri txarrak direla. Adibidez, 2020an eman ziren epai guztietatik soilik 0,8% izan ziren elebidunak. Eta esan gabe doa, bat bera ere etzela euskara hutsean eman. Batzuek esango dute, euskararen erabileraren datuak txarrak direla, euskaraz ez egite erabakitzen dutelako herritarrek, eta askotan entzun izan den bezala, aukera librea dela. Ea ba, betiko argudio hau ikaragarri sinplea bezain ez deusa izateaz gain gainera gezurra da. Ikaragarrizko gezurra. Eta datu bat emango dut. 2011an euskaraz izapidetu ziren demandak esku batekin zenbatzen dira. 4 demanda aurkeztu ziren euskaraz. Eski 2020an justuki plana amaitu zen urte horretan soilik 28 demanda aurkeztu ziren euskaraz. Hamarkada batean agerikoa da aldaketa txiki-txiki bat egon dela, baina arazoaren neurria serioski ikusten da datu hauetan. Gobernua da, hizkuntza normalizazio planaren ebaluazioa egiten duena, eta hitzez hitz gobernuak honako hau esaten du ebaluazio honetan. Argi eta garbi, utzi behar da, aukera hori baliatzea, demanda euskeraz tramitatzea, kaltegarri gertatzen zaiola sustatzaileari. Izan ere, auziak izapidetzeko denborari metatu egin behar baitzaio joan etorriko itzulpenak egiteko denbora. Baina horretaz gain, huts egiten baita komunikazioaren osoko benetakotasunean. Beraz, zer dugu 2024an eskuartean? Ba, normalizaziorako plan bat konkrezio askori gabe, Auzia euskaraz proiektua, 2013. Urtean proposatu eta garatu zen proiektua, eta Jaurlaritzak bolo-bolo darabilen proiektua, baina kasualidadez, 2020tik webgunea ere berregituratu ez duen proiektua. Eskubidea gauzatzeko uste dugu baliabideak, ziurtasunak behar ditugula, eta justizia administrazioan hori gaur-gaurkoz ez da existitzen. Eta baliabide eta tresna horiek ondo diseinatzea gure herriaren behar eta interesetara egokituz ezinbestekoa zaigu. Horregatik uste dugu eskuartean ditugun analisi apurrek eta datuen konpilazio hutsek ez digutela egoeraren tamaina ondo neurtzen uzten. Eta batez ere, egoera gainditzeko fokua nun jarri behar dugun ez dutela zehazten. Guk analisi sakon bat eskatzen dugu. Badakigu gure epaitegi guztietan egoera ez dela berdina inondik inora ere, baina paretsua da hizkuntza eskubideen urraketa. Proposatzen dugu aztertzea. Ea epaitegitik kanpo euskaraz jarduten duen herritar horrek epaitegiko atea zeharkatzen duenean zergatik hitz egiten duen gazteleraz, ea berak ere asumitu duen dagoeneko gazteleraz egin behar duela. Ea zenbatekoak diren atzerapenak prozedura bat euskaraz egitea eskatzen denean, edota operadore juridiko batzuk ea oztopo diren euskaraz jardun eta prozedurak burutzeko. Kasuen analisiak, epaitegien egoerak, herritarren eta justizia administrazioko langileen hizkuntza ohiturak eta gaitasunak aztertzea eskatzen dugu. Landalan serio bat, orain arte egin ez dena eta egoki bat eskatzen dugu. Batez ere, ondorengo eskuartzea ondo definitzeko eta ondo fintzeko balioko diguna. Hizkuntza eskubideen berme mailari buruzko azterketa, horixe da eskatzen dena gaurkoan. Eta alderaketa bat ere izan daiteke azterketa hau, izan ere gaztelerazko hiztunen eskubideen berme maila ikaragarri altua izango da.
kontua da hori gertatzen dela beste hizkuntza bat zapaldu eta eskubideak urratuz egunerokoan. Izan ere gure realitatea ez da elebiduna. Eta justizia administrazioan gazteleraz egiten diren gauza batzuk euskaraz ere egiten dira, hau da elebitan egin daitezke, baina norma esan gabe doan arau implizitu hori gazteleraz egitea da. Beraz, euskara gazteleraren itzulpen hutsa bilakatzen da, eta euskaldunon hizkuntza eskubideak sistematikoki urratzen dira justizia administrazioan. Unibertsala, denentzat baliozkoa dena gaztelera delako. Ideia eta errealitate hori gainditzeko proposamena dakarkigu gaur. Eta justizian euskaraz aritzeko ditugun traba, arazo eta oztopuei aurre egitea ez da inolaz ere kapritxo bat. Injustua den egoera bat ez betikotzeko pausuak eman behar dira. Eta Europako Kontseiluak argi eta garbi izan du hori ere, halaxe adierazi du. Euskararen erabilera bermatu egin behar da justizian. Zehazki, prozedimendu judizialak aldeetako batek hala eskatuz gero, euskaraz egin ahal daitezen bermatzeko araudia ezarri behar da. Eta gomendio hauek betetzea Jaurlaritzaren ardura da. Horregatik ez dugu ulertzen gaur halako proposamen bati ezezkoa esan izana. Orain urte bete ere, EH Bilduren ekimenez, auzio osoa euskaraz egiteko proiektu pilotoari ezetz esan zenioten, orain Europako Kontseiluak esan du neurriak hartu behar direla, epaiketa osoak euskaraz egiteko, beraz, Europako Kontseiluak arrazoia eman dio 2023an EH Bilduk aurkeztutako ekimen horri. Eta zentzu horretan, uste dugu Europako Kontseiluak gomendatutako neurri horiek hartzeko indarrean jartzeko, ba ezinbestean analisi sakona ere behar dugula ikasturte honetan egingo dena. Beraz, hori da proposatzen duguna. Ikasturte honetan analisi bat eta 2025-26erako neurriak aplikatzen astea. Analisi horren emaitzak kontuan izan da, horren araberako eskuartzea diseinatzea. Izan ere, eskuartean ditugun planak ez dira nahikoa, ez badira baliabide zornitzen, ez badira prestigiatzen, ez badira profesionalekin lantzen, ez bada zuzenbideko ikasle eta etorkizuneko epaiekin inbertsio serio bat egiten. Hizkuntza eskubideak urratu egin dira herri honetan urtez urte, eta justiziaren arloan hori gainditzeko ez da inolako esfortzu edo lanketarik egin. Utzikeria brutala izan da, eta hemen gaur egun gobernua sostengatzen duten bi alderdiak egon dira justizia sailaren arduran. Ardurak asumitzeko unea ere badela ulertzen dugu gaurkoa, baina hori ez da egingo gaurkoan kontrara utzikeria hori gainditzeko proposamen honi ezezkoa bozkatuko diozue bai EAJ-ak, bai PSE-ek. Hala ere, egiari zor, atzo arratsaldean halako urduritasun batek jota aldaketaren bat egongo zela pentsatu nuen. Izan ere, Pradales lehendakaria bera oso ados dago gaur egiten dugun proposamenarekin. Izan ere, atzo ikasturte judizialaren hasiera horretan argi eta garbi azaldu zuen epaiketak gazteleraz egiteko inolako oztoporik ez dagoela eta euskeraz egiteko oztopoak ikaragarriak direla. Areago, esan zuen epaile eta fiskalek euskaraz ez jakiteak gure oinarrizko eskubideak ezin dituela urratu. Beraz, nolabait halako aldarrikepenak egin ondoren holako proposamen bati ezezkoa bozkatzea banaiko zaila iruditzen zaigu justifikatzeko, eta ez dago Pradales lehendakaria gaurkoan oraingoan hemen, baina uste dugu lan zaila utzi diotela nolabait EAJ-ko ordezkariari gaurkoan halako ezezkoa justifikatzea. Eta espero dut halako eztabaidak ez dezala betiko argumentuen erretolika ekarri. Orain egun batzuk ere Bengoetxea sailburuak idatziz erantzun zion gure taldeko legebiltzarkide bati euskara gatazkan elementu modura ezin dela erabili. Eta nire galdera da, euskaraz jarduteko inolako aukerarik ez dagoen justizia administrazioan, herritar denen hizkuntza eskubideak bermatzeko eskatzea, euskara gatazka elementu gisa erabiltzea da, baina beste modu batera galdetuko dut agian hobe. Denon hizkuntza eskubideen bermea azken mailako arazo modura ulertzen duen hori ez alda gatazka sortzen ari. Gatazkan gaude, eta gatazka honetan euskal hiztunok eta oro har denon askatasunak eta eskubideak galtzen dute. Hau da, justizia galtzen du. Espero dut gaurkoan
ezentzutea benetan euskara altxor bat dela. Izan ere, altxorra kofretan gordetzen dira. Eta kofretan gordez gero betirako desagertzeko aukera errealak daude. Hizkuntza eskubideak bermatzea ezinbestekoa zaigu. Urgentziazko egoeran gaude. Eta uste dugu ezinbestean hartu egin behar direla ardurak, konpromezuak hartu behar dituela Jaurlaritzak, herritarrek hala eskatzen dutelako. Ez du balio euskararen alde egotea, euskararen alde egin behar da. Eta batzuetan argazkiak ondo geratzen badira ere, aukera dagoenean, legebiltzar honetan ere, euskararen aldeko autu hori egin behar da. Espero dut, atzokoak agian balioko duela behintzat, EAJ-aren bozka aldatzeko. Ea, zer dio zuen. Eskerrik asko, Saez de Egilaz andrea, zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen txanda.